Egun on guztioi, ongi etorriak Gipuzkoako Foru Aldundiak antolatzen duen 18. sagardo lehiaketako sari banakerara. Gaurkoan, probintziko urteko sagardo onena zein den ezagutuko dugu. Milaka urteko usadioz Gipuzkoako baserrien nekazaritza ekintzen artean, sagarraren laborea eta sagardo gintza aurkitzen ditugu. Denboran zehar, Foru Aldundiak pomologiaren sustapenerako eta sagardoaren ikerketarako hainbat ekintza garatu ditu, eta horietako bada lehiaketa hau. Aurtengo edizioa gainera berrikuntzak dakartza, aire edo itxura berria aurkeztuta. Euskal sagardoan jatorri deiturako kalitate hobereneko sagardoa ekoizten duen sagardotegia baloratzea, sustatzea eta saritzea da lehiaketa honen helburutariko bat. Eskerrak eman behar dizkiogu beraz Gipuzkoako diputatu nagusiari, Markel Olanori, eta ekonomia sustapena, landa ingurunea eta lurralde orekako diputatua den Ainhoa Izpururi, lehiaketa hau antolatzeagatik eta sagardoa sustatzeagatik eta edatzeagatik. Eta noski, parte hartzaile guztiei, sagardogilei, sagardoetxeei eta sektoreko beste hainbat ordezkariri. Sagardoa neguan kupeletik edo txotxean edateaz gain, udan ere edaten da, botiletan, botila fresko-freskoetan. Beraz, mila esker urte osoan zehar sagardoa dastatzea ahalbidetzen duzuen sagardogile guztiei eta noski mila esker lehiaketa honetan parte hartzeagatik. Ongi etorri berezia izanen dugu aurtengo edizioan, bertso bat entzuteko aukera izanen dugu. Sagardoarekin lotura handia duen beste euskal ohitura bat. Aitor Mendiluze bertsolaria da hemen gurean, eta berari eskainiko diondik orain mikrofonoa. Txalo bero bat, berarentzat. Kaixo egun ondenoi, lehenbiziko lana, hau indarra sagardo berriak daukana. Bada nola saritu ta nori emana, zuei esker daukagu gero zerredana, eta horrek atzetik mundu bat darama. Maiz sagardoaz galde egin zaigunean, geratu gera lehengo tolare xumean. Baina utzi iragana fijatu unean, sagardoa idazten dabil egunean. Zer izan nahi lukeen etorkizunean. Eskerrik asko, Aitor, ederra bertsoak. 18. edizio honetan, aurreko urtean bezala, Euskal sagardoa jatorri deitura duten sagardoak bakarrik onartu dira. Tokiko sagarra erabili duten sagardotegiak, eta noski, Gipuzkoan kokatuak zirenak. Lehiaketaren helburua Euskal sagardoa deiturako kalitate hobereneko sagardoa ekoizten duen sagardotegia saritzea da. Euskal sagardo naturala hobe ezagutu, sustatu eta merkatuan edatzeko xedearekin. Sagardoak fraisoron aztertu eta dastatu dira, laborategiak eta bertan lan egiten duten epaimaiaren lana ezinbestekoa izan da lehiaketa aurrera eramateko, beraz mila esker egiten duzuen lanagatik, baina urtengoan leheno komentatzen genuen bezalaxe, bada berrikuntza handi bat. Sagardoak dastatu ondoren hauek lortu duten puntuazioaren arabera sailkatuak izan dira, eta 3 kategoria ezarri dira, urrea, zilarra eta brontzea. 72 puntu edo gehiago lortu dituen sagardoak urrezko domina lortu du. 75 puntu edo gehiago eta 72 puntu artean sailkatu den sagardoak zilarrezko domina lortu du. Aldiz, 60 puntu edo gehiago eta 75 puntu artean lortu dituenak brontzesko domina lortu du.
bertan ikusten dituzue, urrea, zilarra eta brontzea. Urrezko domina lortu duten sagardoen artean aukeratu da txapelduna. Hau da, 72 puntu baino gehiago lortu duen sagardoen artean aukeratu da, edo izanen da, aurtengo sagardo txapelduna. Horretarako bigarren kata fase bat egin da, hau da, panel berezi bat sortu da, 6 kideez osatuta. Kideen erdia fraisorokoa izan da, 3 fraisorokoak izan dire, eta beste erdia parte hartzaileek proposatutakoen aurtean aukeratuak izan dira. Aurtengo kasuan, epaimahaiak izan dire Andoni Izmendi Teietxea, Aitor Mendiluze eta Mikel Rodríguez. Hoiek izan dira aurtengo aldaketa berrikuntza handiak, baina hain ezagutu ditzagun 2018ko denboraldiko datuak. Fruta usaina eta aroma freskoa duen 10,2 milioi litro sagardo ekoitzi dira azken kanpainan. Euskal Sagardoa Jatorri izenarekin ekoitzitako sagardoa izan da, Euskal Sagardoa Jatorri izenarekin ekoitzitakoa 2.200.000 kilo sagar erabili dira horretarako, eta guztira 43 dira jatorri izendapenera atxikitako sagardo etxeak. Aurten guztaren ezaugarri nagusiak, loratze berantiarra, udaberriko eguraldi euritsua eta udara lehorra eta beroa izan dira. Tokiko sagarrarekin kolore eta gorputz handiko sagardoa izan da. Sagardo orekatua, gorputz handikoa eta alkohol maila altuagoa duena lortu da 2018ko kanpaina horretan. Gure artean sagardoak duen garrantzia eta presentzia goraipatu nahi du lehiaketa honek, eta orain dela urte honitz ere gure marinelek sagardo edaten zuten. 3 litro edaten omen zituzten eguneko, baina horretaz gehiago daki Xabier Agotek, Albaola Itsas Kulturfaktoriako presidenteak, eta berak hitzaldi txiki bat eskainiko digu sagardoa eta itsasoaren inguruan. Mila esker, txalo beroa dira. Bueno, eskerrik asko netzat hori handi bada hemen egotea, eta eskertuta, gure lana kultura horrean egiten duguna, egiten dugu, uste dugulako bide bat egin behar dugula, eta asko dagolako aldarrikatzeko. Eta nola ez, sagardoaren historiaren ere bai. Ni goatzen dut nire hautzaroan itsasoarekiko zaletasun handi bat piztu zitzaidan dela. Eta gero afizio hori ofizio bihurtu eta handikan denbora batera, dola 22 urte, Albaola Itsas Kulturfaktoria sortu genuen. Eta helburua zen Euskal Herriko itsas historia eta bere ondarea ezagutzen ematea, bai gure gizartean eta baita munduan ere. Nik hautzaro hori oso zoriontsu bizi izan nuen, baina gogoratzen dut, garai ilunak zirela, diktadorea hortze bilen bazterrak nahasten, eta gure kultura ondorioz oso zapaldua izan zen, bai hizkuntza, ohiturak, dana. Eta ni gogoratzen dut euskalduntasuna behintzat Donostian oso modu marginalean. Ni Amaratarra naiz eta Amaran oso gutxi ginen, hola euskeraz bizi ginenak. Orduan, gero pixka eta onditu nintzanean eta goatzen naiz, Aitona Monei entzunda eta dineko jendeari, haiek gogoratzen zuten Euskal Herria oso leku triste bezala, pobrea, lurrak omen etzula gauza ondirikan ematen, eta hori behartu zituen hainbat Ameriketara joan behar izatea emigrante, zoritxarrez, hainbat herrietara, Argentina, estatu batuetara, leku guztietara. Eta itsasaretasun horri eutxita hasi nintzen gure itsas historiarekin interesa bat izaten eta liburuak irakurriz, eta liburuetan irakurtzen nuen etzun bat egiten adineko jendeak kontatzen ziguna, ez? Etzun bat egiten, ze adibidez, gaur egun gaurkotasun handia daka mundu bira, da oso adibide ona, ze adibidez, munduak inoiz izan duen mugarri geografikorik handiena, ez da bakarrik euskaldun batek Elkanok egin zuela, ez da hori bakarrik, baizik eta orain badakigu, espedizio hori Euskal Herrian antolatu zala, eta badakigu, gutxienez 5 ontzietatik 3 Euskal Herrian egindakoak zirela. Beraz, garai hortan, berpizkundean, mundu aldatu zuenean, eta garai hortako koeterik sofistikatuenak guriak zian, euskaldunenak. Beraz, historia horrek ez du bat egiten guk jasotako
percepzio horrekin, ez? Nik uste guzti distorsionatuta jaso genuela, edo gure aurrekoak hori jaso zutela, bazken finean ez zutelako ezagutza akademiko bat, edo ez, hori jaso zuten, beraien aurrekoen miseria ere bai, ez? 19. mendea oso garai tristea izan zen, oso iluna, gerra karlistaz izan genituen, Donostia bera sontxitu zuten, duela 200 urte eta piko, Pasaiako portua Madrilek eskuratu zuen, orduan claro, gero 20. mendeko historia hobeto ezagutzen dugu, ez? Orduan, atzera egiten baldin badugu historian konturatzen gera, garai ilun horren atzian, badagola sekulako historia eder bat, oso gutxi kontatuta egondu dana, eta Albaolaren asmo izan zen historia hori ezagutzera ematea. Elkanoren garaian, jario handi bat egon zen Pasaiatik, Euskal Herritik, ni Pasaian gaudelako eta deformazio hori dagat, baina Euskal Herri osoa mundu berrirantza begira zegoen, itsasoari begira zegoen. Eta badakigu, 16. mendean Euskaldunak sortu zutela Ipar Ameriketan hango aurreneko jardura industriala, hola zan. Baina, etzan izan oso historia ezagun bat, ze azken finean zan arrantzale batzuen kontua, ez? Eta arrantzaleak ez zuten egiten, erregeak berak egiten zuen alegia, dana idaztea eta munduan zabaltzea. Arrantzaleak lehen eta gaur ere dana sekretupean gordetzen dute. Ez erakartzeko aldameneko arrantzaleen interesa, ez? Nik hemen ekarri dokumentotxo bat esaten duena, nola, eta bueno, da dokumento bat, idazten dana 1576 urtean, relación y cuenta de la armazón y bastimientos que yo, Miguel de Serain, capitán armador para Terranova, he puesto y pagado para el viaje para pescar ballenas. Bueno, eta hemen esplikatzen du, zer enbarkatzen dute jateko eta dateko ebai. 700 anigas de trigo, bizkotxo, zala garai hortako ogia, tocino, habas, guisantes, aceite, mostaza, bacalao, sardinas y 120 botas de sidra. Bota zan garai hortan kopuru bat. Bataz beste 60.000 litrotik gorako kopurua da. Asko da. Hau da, Euskaldunak, Terranovara enbarkatzen zirenean, sagardoa besterik ez zuten edaten. Ze gauza, ez? Ze gauza harrigarria. Orduan konturatzen gera, garai hortan Euskaldunak hasiko diala, beraien aspaldiko edari hura, ekoizten, baina aurreneko aldiz modu industrialean. Zeratik, flota hori dana, eta kanadiarrak kalkulatuta dute, bataz beste 16. mendean, 5.000 Euskaldun izango diala, ara jungo direnak, eta bataz beste 3 litro edaten dutela, beraz gure kalkuluen arabera, 3 milioi litro sagardo eramaten zuten Terranovara. Eta Terranovara bakarrik, gero Euskalduna bazituzten beste interes batzuk, beste lekuetan. Baina Terranovara, nahi dutzen zaitik, ikaragarri asko, kontutan izana, garai hortan Euskaldunak 10 aldiz kopuru gutxiago ginela. Orduan, iruditzen zait, kopuru handiak direla. Eta baleazalekin, hortze den bakaiu zaleak ere bai, eta bendakat, dokumentotxo bat oso interesgarria, 17. mendearen hasieran, Frantziako Terranovako gobernadoreak idatziko duena. Eta idatziko du, los vascos tienen ventaja porque van muy bien vestidos. Son poco perezosos. Y los otros pescadores, zirela frantsesak eta portuguesak eta inglesak batez ere, los llaman brujos. Y dicen que cuando giran el sombrero que tienen, la txapela, izango zen, es cuando están enfadados. Y esos reproches no están fundados que por un odio que todos los pescadores tienen contra ellos, porque son más hábiles a la pesca que cualquier otra nación. Eta hori sagardo edaten zuten. Ze hemen daukagu, horieke hemen daukagu beste bat, beste dokumentua, eta azkena da, 10 minutu beste ikizdia zute eskeni, baina nahikoa da. Eta dokumentotxo honetan, oso interesgarria da, zeu da, Lope Martínez de Isastirena, 1625 idatziko duena, eta hau da, Lezoko apaiza. Eta idatziko du, en región tan remota como Terranova, han aprendido los salvajes montañeses zian tribu bat garai hortan, gaur egun Inu izenarekin ezagutzen direnak.
Y los salvajes montañeses, con la comunicación que tienen con los marineros vascongados que cada año van a por el pescado bacalao, que entre otras cosas, preguntándoles en vascuence, no la saudé, ¿cómo estás?, responden graciosamente, apaizako beto. Y el asunto es que hemen jartzen du, hablan y tratan con los nuestros y ayudan en la pesca, en la ribera, a trueque de pan y sidra. Orduan, nik uste 3 milioi litro hoiei, gehitu beharko zaizkio beste litro batzuk, indio hoi ematen zizkiotenak. Orduan, niri informazio honek danak ez du bat egiten nik txikitan jasotakoarekin. Hor ematen du, batetik gure egoera, garai hortako egoera triste horrek, etzun asko lagunduko bertakoen historiarekiko interesa pizteko agian, baina egia da ez dela egon ere interes bat Euskaldunen historia bere lekuan jartzeko. Orduan, guk Albaolan, eta zuetako uste gehienak ezagutzen dezutela, bere garaian, duela 5 urte, itsas kultur faktoria zabaldu genuenean, erabaki genuen sagardoari tarte garrantzitsu bat eskaintzea, azken finean, itsasoak erakusteko, bisitari erakusteko, itsasoak eragin handi bat izan zuela gure bizimoduan garai horretan. Baserria sortuko da 16. mendean hasieran, 15. mendearen bukaeran, sagardoa ekoizteko aurreneko aldiz kopuru industrialetan. Eta hori dana itsasotik sortutako behar bati aurre egiteko izan zen. Orduan, nik uste oso importantea dela, lantzea batzuk deitzen diotena diplomazia kultural, kultur diplomazia, azken finean dalako modu bat gure herria, Euskal Herria, munduan aurkezteko dagokion moduan. Eta adibidez, Ipar-Ameriketan gaur egun interes asko daudela, enpresak daude, eta badakizuetako asko jasizeatela zuen produktua estatu batuetan saltzen, Ipar-Ameriketan. Esan bartzaile, Euskaldunak gehala, esaten dugu bask, eta ni esaten dute askotan zer da hori, bask, eta beti esplikatu behar dugu, non dagoen, eta bar. Esan bartzaile, ez gu izan gera aurrenak, honea etor ginenak lan egitera, eta hori oso frogatuta dago. Industria bat sortzera joan ginen. Eta oso industria oparoa, sekulako aberastasuna eman ziguna. Eta nik uste importantea dela esatea, berriz gatoz, gure produktuekin, ze Euskal Herrian lan egiten da, eta oso ondo gainera, oso tradizio luze bat daukagulako, gure enpresak aspaldian hasi zielako, garai horietan Europako itsasontzirik onenak eraikitzen zituztelako. Eta hori dana, eta mundu hori dana, horren ardatza, sagardo izan zen neurri batean. Azken finean kultura zer da, harremantzeko modu bat. Eta harremantzeko modua, sagardoa, nik uste funtseskoa dela, eta jakin da inbeste milioika litro eramaten zituztenez, nik uste sagardoa egongo zela trato guztien erdian, sagardoa egongo zela ospatzeko, eta sagardoa egongo zela egunero. Orduan, nik uste dut oso egokia dela gure historiari gaurkotasuna ematea, eta nola ez, sagardoa nik uste simbolorik ederrenetakoa dela. Beraz, eskerrik asko, eta ez daki baliogarria egingo zaizu, baina nik oso pozik nago gaur egun ematen ari zaion garrantziarekin sagardoari, ez da gauza marginal bat izan zen bezala gure gaztaroan, gaur egun prestigioa hartzen ari den produktua dela, eta uste hori dela bidea. Eskerrik asko. Ederra, sagardoa, gure simboloa, gustatu zait, refleksio hori. Aurtengo lehiaketako sagardogile irabazleak 3.000 euro eta txapela eskuratuko ditu, bertan ikusten ditugunak, eta irabazletenaren zigilu egiaztatzailea. Bere sagardoaren etiketetan urte batean zehar erabili ahal izango duen zigilua izanen da. Irabazleak Donostiako Bidarte baserriko Garrala edo Karreto Barrika ezagunaren erreplika bat ere eskuratuko du. Gogoratu garaikur horiek Donostiako Iba eta Auzoko Kanpo Eder baserriko Jesus Mari Garmendia artisauak eginak direla. Eta saritu guztiek euron botiletan datorren urte osoan zigilu akreditatibo bat eramateko aukera ere izango dute. Urrezko, zilarrezko eta brontzesko sailkapena erakutsiko duena. Eta diploma bat ere eramango dute etxera. Zortzi sailkatu izan dira 2019 edizioan. Horietako 8
horietako 6 urre kategoria lortu dute. Batek zilarrezko kategoria eta beste batek brontzezko kategoria. Markel Olano, Gipuzkoako diputatu nagusia, eta Ainhoa Izpuru, ekonomia sustapena, landa ingurunea eta lurralde orekako diputatuak izango dira sariak banatzen, hemen ere ondoan, txalo bero bat beraientzat. Eta hasiko gara, urduri gaude pixko bat? Ni bai, 60 eta 65 puntu artean lortu dituen sagardo hau da, brontzesko kategoria edo zigilua lortu duena, Astigarragako Petritegi sagardotegia izan da. Txalo bero bat beraientzat. Brontzesko kategorian zigilua ordu zuen, Astigarragako Petritegi sagardotegian, argazkia. Ederki. Zilarrezko kategorian, hau da 65 eta 72 puntu artean lortu dituen sagardotegia, Astigarragako Alorrenea sagardotegia. Hortxe duzue, zigilo akreditatiboa. Hirurogeita hamabi puntutik gora lortu dituzten sagardoak, komentatu dugu, 6 izan direla, beraz 6 sagardotegi izan dira urrezko zigilua lortu dutenak. Deitu ala, estradura igoko dira, banan-banan joango gara deitzen, bere saria jasoko dute, eta eskatuko diegu hementxe, gure ondoan gelditzeko. Lehen bisikoa, Adunako Aburuza sagardotegia. Ederki, argazkiak. Ederki, hemen ere ondoan, txintxo-txintxo. Bigarrena, bigarren sagardotegian, urrezko zigilua eramango duena. Hernaniko Altzueta sagardotegia. Argazkia, Irribarrea. Ederki. Zeraingo Oiarte sagardotegia, ere. Urrezko zigilloarekin. Ordiziako Tximista sagardotegiak. Ederki. Hernaniko Zelaia sagardotegia. Zer serio jartzen garen argazkia tokatzen denin, Zer da? Irribarrea, bien, txalo! Gogora dezagun urrezko kalifikazioa lortu duten sagardotegien artean aukeratu dela txapelduna, beraz Gipuzkoako Foru Aldundiaren 18. sagardo lehiaketako irabazlea, Tolosako Izastegi sagardotegia izan da.
zorionak irabazleari. Konten gaude. Ez dakit irabazleak hitz batzuk egingo dizkigun, hemen denen aurrean, zer sentitzen da, nola gauden, konten, ez dugu txapela mugitzen, haserren seinale hori ez, gelirik dago konten gaudelako. Eskerrik asko lehenik eta bain parte hartu ezen guztioi, Foru Aldundiai, txapelketa antolatzeatikan, Fraisoro laboratik ere bai, ikendun lanagatikan, eta gero guri laguntza egon Xabi Kami hori ere bai. Eta, lan txukumaten emaitza dela iruditzen zait, bai guk eta hemen dazkaun 6 eta 8 irabazleon ite duna. Eta, izazteiko familia ere bai zuzendu nahi diet txapela, nik eta aitak eta meritu berdinak hau eta. Eskerrik asko. Bai, familia argazki bat gaterako dugu. Urrezko zigilua lortu duten guztien artean, brontzezkoa eta zilarrezkoa. Mi esker guztioi eta orain Gipuzkoako diputatu nagusia Markel Olanok hitzaldi txiki bat eskainiko du. Diputatu nagusi funtziotan o jardunean ez dakit nola esaten den, baina esan beharra daukat bestela, bakizue. Gatu eskunde pasa berri ditut, eta oraindik bai barkatu. Bai. Ez oantxe galdetzen nion Ainhoari oantxe datua, ez? Izastegi nungoa da zehazki, Tolosarrak zeretela, eta horrek ematen dau pixkat lehenengo idea jorratzea, eta da, normalean, ez, Usurbil, Astigarra, Hernani, zona guzti hortako saordotegiak izan zara eta orain arte bintzet lurraldeari eman diozuenak diztira berezia, baina ikusten da pixkanaka lurraldean edatzen ari dela saordoa kalitatezkoa, ez, bai Goierri aldea eta bai Tolosa ingurukoa, eta nik uste dut hori denentzako pozgarria dela lurralde osoan hori orekatzea eta sagardozaleak lurralde osoan kalitatez jardutea, sagardoa egiten nik uste dut hori berri zoragarria dela eta gaurkoan hori garbi ikusi da. Nik esan bakarrik Foru Aldundiak apustu berezi egin duela Xabierak aipatzen zuen, ez? Azkenean sagardoak prestigiatzeko bide bat egin du azken urteetan da Foru Aldundia hortan ibili da sektorearekin elkarlanean. Hori izan da gure asmo xumea, guk gure ekarpena egin genuen, egia da Fraisorroren eskutik, ez azpiegitura batzun eskutik, lehiaketa honen eskutik ere, gure obsesioa dela azkenean sagardoa prestigiatzea, kalitatez geroz eta sagardo hobea egitea Gipuzkoan, Euskal Herri osoan ere bai, eta beraz, horretarako urratsak egin ditugu Foru Aldundi bezala. Hori esan nahi nuen. Adibidez datua emateagatik 2013 eta 15 tarte hortan, 3 urte hortan, 9.000 sagardo aldatu ziren Gipuzkoan. Guk egindako Foru Aldundiaren laguntzen eskutik. Aldiz, azken 3 urtetan, alegia 16, 17 eta 18an, 33.000 aldatu dira. Horrek esan nahi duena da, bertako sagarron ondoak aldatzeko, sustapen hori egon dela, eta damakiula trajektoria. Eta trajektoria horrek, ekarriko dugula geroz eta produkzio gehiago sagarrarena lurraldean bertan. Eta horrek, eramaten hau, bigarren ideiara, eta da, azken urte gutxi hauetan,
Euskal Erakundeak egiten ari geran bertako sagarren aldeko apustua. Orduan, nik esan Euskal Sagardoa jatorri deitura hori, daukagularik bertako sagarrarekin egindako sagardo hori, izango da hemendik aurrera sagardoa bera prestigiatzeko gure ikono nagusia. Azkenean sagardo zabale bakoitzak berak hartuko ditu bere erabakiak, baina ikono bezala hori izango da gure apustu nagusia, guk jarraituko dugu diru laguntzekin eta erakunde bezala daukagun jardunarekin justu apustu horretan jarrai dezazuen zuek eta gu guztiok, eta benetan desio dut gaur bezalako egun bat pozgarria pixka bat publikoan eta gizartean edatzeko gure sagardoa egun hauek importanteak dira, baina eguneroko lanarekin jarraitu behar dugu, benetan 16. mendean sagardoa gure herrian zen produktu izar hori behin berriro ere bilakatzea gerozta gehiago gure gizartean. Konpetidora asko dauzka, baina garai hartan zeukan nagusitasunari ez dakit behar dugun edo nahi dugun, baina pixkanaka gure gizartean eta gure inguruan gerozta gehiago errekonozitua izan dadila Euskal Sagardoa, eta batipat, hemendik aurrera ere munduan Euskaldunak gure sagardoarengatik ere ezagutuak izan gaitezela. Garai batean ginen bezala, Xabierak aipatu duen bezala. Besterik gabe, zorion du irabazleari eta beste gainontzeko zazpiei, nik uste dut azkenean eguneroko lan horretarako bultzakara edarra jaso duzuela, ilusioa jaso duzuela eta azkenean mundu honetan egunero lan egiteko hori bestelakorik ez dago. Ilusioa behar dugu eta beraz zorionak eta eskerrik asko egiten duzuen lan guztiarengatik. Mila esker. Mila esker guzti bertaratzeagatikan, orain ateratzen garenean beste familia argazki bat aterako dugu eta gero lunch bat eskainiko da hementxe ondoan. Mila esker, zorionak guztioi, parte hartzaile guztioi, irabazleari eta beste gainontzekoei. Egun ona pasa.